Josu, igual ezer osoa den galdera batekin hasiko naiz. Zenbat urte dituzu? 79. Ezer osoa da galdera? Ez. Oain ala 10 urte bai, baina bainaz. Eta oin dela 10 urte zergatik? Ez zitzaidan bate gustatu zahartzaroan sartzea. Nire burua gaztetzat beti eukin jat, eta beste fase horta pasatzea kostatu intzaitek, onartu jatea, baina... Eta bain bai, esate duzu, Bai, zahartzaroan sartuta nago? bai, zaharra naizia. Bai. Zahartzaroarekin ze hitz lotzen ditugu? Nik uste de leheno, lotze ziala zahartzarokin errespetua, esperientzia tolako gauzak, eta oain hori gutxi jo, oain ez dekarritzekoa gazte bati entzutea kaldete viejo eta holako gauzak leheno oso raro dituen gauza horiek, baina zahar bat galdetzen baiok, esangoik, bea oso pozi daula bizitza bizi izan dulako. Eta oain dakizkilako gauza asko gaztetan etzekizkinak. Orduan esperientzia hori beak zeukak. Esperientzia gradu bat da orduan. Bai. Jubilazio garaia iritsi zitzaizunean, Bai. erretiroaz zer pentsatzen zenuen? Gustu hartu nitan. Esango nire egun zoriontzuena zein izan zen. Haundik akordatu itenako, 2 urte gila pasaitu. Andriak lan aitezian aian. Eta nik jubilazio hartzen nitan, aurreneko egunean, ez nitan behar lanea. Eta esan itxo, Marija, laundingo izot aian eskola. Da joan ginen bilokotxian, gelditu, behajetxiguan, eskola. Eguneroko egitea obligazioaz. Nik hartu, beste atetik harten, eta esan nitan. Txapaz, ez tekit joan behar obligazioz lanea. Orduko sensazio zoriontasunarena, obligazioik ez eukitzia, ni hori betirako gelditu zaitek, hori da zoriontasunan ere zaku. Izu barrira. Zu izan zara ikastola honetan, Zarauzko ikastola honetan, irakasle, Bai, musikaria ere bazara, bai. eta zuk sortutako hainbat abesti euskal iruditerian txertatuta daude. Bai. Irakasle lanak alde batera utzi dituzu, baina kultur transmisioarenak ez? Ez, intentatu iteiat, bai, intentatu iteiat umiai pasatzea. Transmisio hori galtzen bada, no, bai, pasin berdik. Zenbatero etortzen zara ikastolara? Etortzen hauk egunero? Egunero? Egunero etortzen hauk pianoa itea. Eta gero etortzen hauk. Asteazkenetan, bigarrengo mailaukoakin, gustua etortzen hauk, porque edade hortan 7 urtez ezke. 7 urtekin umian abotza zaude, edarrak. Eta ostiralian ite jau gaur ikusi zuena. Umiak eta kantuan da, baino jau hori ume txikiagoakin. 3, 2, 4, 5, 6, antxe. Zer ematen dizu, egunero ikastolara etorri, eta umei, kantu horiek transmititzeak, abesten irakasteak. Bai, nik horrak emate egiten adek, egin behar deten gauza bat. Aldeten hain herri honen alde, eta orduan ik balin bakak preparazio minimo hori kantatzeko umiakin da problemi gabe, intzak hori. Eta zergatik uste duzu, zuk egiten duzun klaseetan oraindik ere egiten duzun lan hori, erabat lerrokatuta dagoela herri honen helburuekin? Ni zenak esateziak herri honek merezi dula bizitzia. Eta herri hau bizitzia dek euskeraz bizitzia. Gero zekau beste hizkuntzakin da saltza guztia, bale, ados. Baina hizkuntza mantendu inberdi jau nahi badeu herri hau mantendu. Euskal Herri. Bitu ze laguna dazkan gaur, Gaur esan diet, telebista etorriko ala eta nire nervioso nago. Kantetu galdi jau lota nago. Argiak itzaldu galditu norbaitek. Lota nago, begiak... Gustatzen zaizu, Josu, zure denbora
besteei eskaintzea, besteak laguntzeko erabiltzea? Bai. Bai. Bai, denbora dek besteei eskaintzeko posibilitateak ematizkik, eta horre poza handia ematik. Eta orain, erretiro garaian da, hori gehiago egin dezakezula? Bai, zertako berde bat denbora. Iretzako bakarri zer da iretzako bakarri? Ondo, iretzako hartuzak. Hartu, 5 ordu egunero iretzako. Bale, oso ondo. Irakurtzeko, loiteko, hartu iretzako. Baina geho badazka, ordu gehiago. Beste merezi. Bai, eta gainez, aktibitate horiek ire barruan poza emango,